Bueno, lehenengo bidaian jakin mina eta grina ez, beti, ba, bueno, edabiden bitartez eta gehien bat ba, erasoak eta gatazka gertatzen direnean izan ditu Palestinaren berri eta lehenengo aldian, lehenengo bidai hortan, ba, gehien bat jakin minagatik, ez? Gero bertati bertara esagututa, ba, Palestina eta Palestinako jendea tango egoera da, egoera bat, ba, unkitzen zaituena, ez? Eta lehenengo bidaia horretatik, ba, benetan unkitu ninduen, eta horrek bultzatu ninduen, ba, implikatzera Palestinarekiko elkartasun borrokan, eta urtero joatera, eta hango jendearekiko harremana izatera, ba, purka-purkako nolabait murgiltze prozesu bat, ez? Gaur egun ba, ba esan dezaket lagun onak ditudalan eta ba bueno elkartasuna ez aparte ba nolabaiteko gertutasun sentimendua dauka la Palestinarekin, ez? Uste dut eta nire esperientzia izan da ba izan naizen bidaia guztietan eta nirekin etorri den jendean jendearengan eta ba nolabait arrasto bat utzi izan duela Palestinak, ez? Inorrez dela ez dela joaten joan den bezala, ez dela bueltatzen joan den bezala, ez?